Kontexu. Kaixo. Egunon, Euskal Herria. Ongi etorri beste saio batera. Mi eskerren geru. Kaixo Julene, kaixo Goiatz. Hola. Zer moduz? Primeran, hemen beste aste bat, arropa berdinekin. Parentesis. Casualidad, Benetan. Jo, este casualidadea. Outfit onak idia. Bai. Erabili berdia. Bai, asko gustatzen zaizkigu. Ea seguramen dira etorteko, horrela gatoz. Bueno, gaurkoan, gatoz, musikari buruz hitz egitera. Musika, euskal musika, zuek ze iritziak azue pixkatola hasteko gaur egungo euskal musikaren inguruan. Ona iruditzen zaizu, uste zuen industria hona gota. Nik asko konsumitzen dut. Asko konsumitzen Bai, zu? nik asko konsumitzen dut gehiengoa. Hogein ikan izatea Spotify rap. Hilabete. Gabonetan, ez? Buah, Uste eta ez aztaro dute beldurra bukaeran maten dala. beldurra mateite. Spotify Orain, ja. Bai, aztaro bukaeran. esan nuke. Hostia, bueno, esako dizuet. Baino bastante atako zait, euskaraz nik uste. Bai, Zer uste usatako zule? Atako jatxulen lengoa. Dakar. Eta Olaia, nik uste. Intziarte? Bai, eta da Salvador. Ez que ona, berazkeneko diskoa, betiken esango bet kristona dela. hola Salvadorrena. Bai, Ez dakit. Ez dut entzuten. Nik ez dut entzun ere. bueno, pa gustos colores. Nik esan beharrekot, gerotan gehiago entzutotela euskeraz, baina hori. Nik uste en plan egondala etapa bat, inok ezauela entzuten SBS esan egoten, osan nondik hartu, eta gero ja hasi direla holango talde berriek, eta ja jenteak gehiago entzuten dauela. Bai, totalmente. Gero eta Bai, gehiago. nik bai hori uste dut. Nik bai, geroz eta gehiago entzutut euskeraz. Uste dut. Bai, Jarriko ditugu gure Spotify rap. Hori da. hori da. Bueno, zara pertsonala iruditzen zaitu hien eie. Nire errero pertsonala iruditzen zait. Txiza beldurra maten, nahi bai. Zeba. Ni ez terratik. Porque batzutan esatezu, segura guantzutu eta atentzizu beste bat. Eta en plan, ostein beste entzun, hau. Nire kuriosa iruditzen zait. Niri beti atara jatake bedo uste dut. Azkenen urte da, baina klaro, oin ez duten txuten, igual Ja. urte bat, ez da ataten, ez da bat azebez, orduen. Ez ez gertatzen entzute dituzuela aurreko urteko Spotify rap pakite duen playlista eta esatzen zu ez mierda entzuten nuen. Bai. Ez dut entzuten Spotitik. Agara, Amazon Music. Orain Amazon Music, ez zan Apple Music. Ja, bai, baina ja naukapaute. Ah, Ja mantzerro grifo. Jo. Zeiten hauen trikimailu bat, baina ja anda. Apelek esan duzte de aquí no pasas. Eta ja ezin dut. Nik ez dut normal entzuten aurreko urtetakoak egizkizu. Konsideratzen nahi zela pertsona eta asko erretzuela besti bat o disko Ja. bat. Bai. Orduan ja irizten da puntuan, venga, ya está, Bai. nahikoa. Ni bai, guztetan bata kanta bat, Bai, raka, pila bukle. Mhm. Ba, zuk entzute duzue, Spotitik. Bai. Baina ordaintan duzue. Bai. Zuk bai. Eta zuk? Bai. Madre mia. Legala gea. Me ez duke bai Amazon ordainduko ez du. Bai. Hori. Ez que, ba? Dijo de rebelde, taio. Ez dut ordaintzen. Osea, haite dut en plan, 6 hilabete gratis. Sartzen duzu, Applean iten moduen, Zenbat sartu kontu txartela eta gero emon baja. Baina orduen dekoa 6 hilabete. Baina ez dut ordaintzen. Txartel dazkazu. Bisa, oro. Bizten zu da. Ez, Bai. Appelegaz iten hauen, plan, sartu txartel bat, baina euro batekoa. Orduen, eltzen zan punto bat, niri zehoztiela kobrau. Ah, Baina vale. segitan zaben nire kontuek. Ostia. Gero, kentxean dostien kuenta, baina iten hauen bardin, La 6 hilabete, eta holan egonaz 3 urte. Baina ja, ez zio sartu txartela. Bela... Egongo nazela lista de morosas de Apple Music. Igual, Bai. 20 urte barru, esaten doztie pagau bar dozuz, 200 euro. Ba, bueno. hortan herrialdete jungo zen. Alatuko txartela. Hori da. Eta hori. Zein da euskal musikaren egoera, gaur egun? Depende. Gero eta hobeagoa, igual. Nere ustez, bai. Ni, karo, ni uste burbuja batean nahola. Kanpotian ez dakit nola ikusiko den. Baina bai iruditzen zait asko evoluzionatu dula eta ja ez dela betiko rock punkoi. Bote kamionero. Eta esan behar da gitarra asko kaparkatu indutela, eskerrak. Orain ja gehiago elektronika, Bai. autotune, Hori da. eta balangoak. Bueno, baina gero bai dauz, en plan, olaia eta honik, Bai, da esan- zela gehiago, en plan, tradizionalera. Bai. Baina esanet, oreka ona dagoela. Bai. Leheno etzan Ez ez iruditzen hori orekatua. esaten bai rumba asko. Rumba o flamenko ez da nola den. Bai, Pero ez Raimundo eta hola. Ah, ja. Oso... baina bakarrik haurik.
Bueno, vale, pues oye. Bueno, Sí, tía, kilimak bueno, bai. balio. Sí, pilla, dia. Ja, Bai. kilimak bai. Ez dakit. Bai, baina dekozule en plan, non Ez da. aukeratu. Hori. Bai, ez dela betiko... Bai, baina nik uste dut haindekan asko gola egiteko. Ze, en plan, asko oraindik en plan gaztelen ez dela uste dute. Guaien, nik konsumitzeet. Bai, nik be bai. Edo biek, elebidunak Hori da. edo lan. Lotua dago, zutenak erderaz konsumitzen baduzu, gehiengoa zure isierlan erderaz konsumitzen baduzu, Claro. ba, hasiko ezak konsumitzen euskeraz musika. Ja, egia. A ber, esan behar da, azken aldean asko, bueno, azken aldean, ez azken urteetan, asko itzuli dala musikan orokorrean Y2K. Y2K. Vamos, 2000 garren urteko abestiak. Osa, nik uste dut geroz eta ohikoagoa dela entzutea, ez? Zuzoaz txosna batera edola. Eta asko entzuten dira 2000, gure txikitako abestiak, basikamente. Eta ez baldin badia horiek ere, entzutea jendeak eta ditun remixak eta hola. Osa, iruditzen zait, ez dakit nundikan jaio den, supongo estatu batetik etorri dela, baina modan jarri zen duela pare batu dara, 2000 garren urteko gauza, bai estiloa, bai moda, bai musika. Horren barruan, sintetizatzailea eta hola. Eta hori, gaur egun islatu ikusi dela musikan, osa horrela dira da, pila bat remix eta hola, Marakeseko ikizun buma duela pare bat urte, hori izugarra izan zen. Porque izan zen lehenengotariko holako remix egiten, eta aldatzen ja estiloa eta ja muitzen gaur egun dakagunak, iruditzen zait bastante panorama hona dakaula elektronikan eta trapan. Nik esan behar dut, pixkat, negatzeitela ja Malakiaseke. Dagoela oso erreta. Bueno, Ez dakit. depende se kanta, ez? Bai. Ja, bai, hori egia. Bai, iruditzen zait, ez relebo bat, baina beste norbait behar du, Bai, no? totalmente. Ez dakit. Ez dakit. Baino, bai, eta gero bai, jode, trapanetikan etxepe bateko tata batek da oso fuerte iruditzen zain nahi. Osa, nola hasi zen horietan sartzen soinu horiek eta autotune eta hola, Bai, Ozilibito Records. Jo, eta gero ja Jofena o J. Martinana, o Merina Gresena iruditzen zaik kiston buma iko dula. bai, Bai. Bueno, J. Martineta jarraitzen duzu, bai. Bai. Entzu nik duzu. Bastante. Bai, nikola entzuketekotan J. Martin eta Marina Garrista. Osea, en plan pioneroak, ez ziren izin chill mafia dolan. Igual txile Nik esango izan nuke baietz. Bueno, ja izten daurila, bai. Ja, Bueno, bai. Aurten da, en plan, Des- danak Mundu izten guztia. daurie. Chill mafia, gatiu, lágrimas de sangre. igual gu jairo erko gera besten, Hori da, Ne, balma ez dute gu zerbait rumbita. ateratzea. kanta bat. Hori da, bilatuko egu YouTubeen, tutorial gitarra. Nik perkusioa, tin, tirin, tin, tin, Eta tirin, tin. jazta. Hola. Nik autotunak, nire ez dute hau itxan. Goiatze kantau, Bai. abestu Bai. edo. Venga. Bai, bai. Ez, iruditzen zela ona. Eta gero no zuk esan zena eta pixkat, osea, alde bat utziego baino, gaur egun, entzuteaz gain, eta oso ondo egoteaz gain, J. Martina eta hau denak, osea, elektronika iruditzen oso potente dagoela bintxertan euskeraz, horrez gain, derrepente berriz entzuten dira hemendikat eta betizu eta hola. Bai, Eta hori iruditzen zait Bai. fuertea dela. Baina hori nahiko, en plan, malakia zen... Bai, eta Mana, Bai. malakia seri esker edo, ez? bai, nik uste baietz. Pero fuertea iruditzen zait, 20 urte beranduga besti berdin entzuta txosnan. Bai, Bai. bai. Nik aurrekoan deskurritu nun, neska, nik enun ez dagutzen, uga deitze dana. Ni idea. Dala, baztakit, 80garren hamarkada bukaerakoa edo 2000koa. Eta azka basten dira beste guaiak euskalduna aztan da, ete bendaula gertzezan. Ah? Bai, Ni idea. daula pixkat, Eurodance. Hemendikat bestela. Ah. Así que guai dago, bai, bai. Gero eta izo iruditzen, osea, hori, ez da nola esan, pero como que nostalgian bizi hau indikan, 20 berriz errepikatuko ditugu abesti, porque 20 berriz goatze gute epoka honeta, Bai, gutxienez gara jontan bai, eta hor sartuko niko ni pritzita portxena. Hori ez iruditzen oso fuerte, Bai. nola hostia dute dantzatu 20 urteko pertsona batzuk, Mari Calambre. Pues dantzatzen da. temazo, Ja. Ba hori, ba, dalako ziklikoa, ez? Osa, guk entzuten ginen txikiten, oin be bai. Ja. Baina, ointxe jaio direnak, ba, igual entzuten dauri, ongo pirritz eta porrotz izango bazien, ez dakit nor dauen, oin? Nor da oin? Potxetan Zenao. lotx edo langoren bat. Ni idea, Ez egia. dakit, Bai, igual. da ointxe dauzenak. Ja, ez. Ze pena, bueno, Zer? guk eukeko ditugula momentuan 40 urte. Barkatu,
orain jaioko diana. Bai. Bai da fuerte, porque hori da, da, ez zigean apetxeta porrotxekin oginga berdina gaudena parrandan. Orduan, horregatik beste motibatzea gu, porque da gure txikitako bestiak. Claro. Baina fuerte iruditzen zait. Gehiago motibatzea marikala hambre o iritsi da egunak elektrolatino bat. Bueno, Bueno, bai, edo noain batek. Nogen. Noain. Ah, vale. Gorrotu duen bengo batek. Ez gorrotu egoiziko, irutan jartzea abestiak gitarrakin. DJ zezen, osea, antzokin dagoela denbora guztian. DJ zen? Bull. Osea... Esan dor da hori. Ez da jubilao, esan zinun. Ez, rumorezen, piko ipala. Fuerte da, porque rumorezen eta inoretzen, entzion pena man inorri momentu hortan. Bueno, es que ez. Jo, Osa, bai pixkat bai. emela supen gaioan, ja. Ya está, osea... Ez broma dala. Bueno. Cierra sesión, esan nahi zu. Ez ari joan aurten jonka segondan egun beten edo. Ez? Ke ba. Baina... Bueno. Ez, vale, osea, beti joan zarie, segunda Bull. da naia. Ez. Beste baina ondo lortzen zain neia. Bai, Nire gustatzen zait. bai. Neri bai. Zindau beti inglesez eta holango. Ja, bai, hori... Angeru. Puede ser. Baina, bai. Bueno, Ez dakit. zer gau dau? Oazten hitz egitea reggaetoiari buruz, ze azken urtetan pixkat gutxietxi da Gasteizteko neska bat. Kainakai, iratxe. Que pobre. A ber, orain esan barra entzun dezuten oizait Ez. kainakai. Baina gaixo, Mira, Zeba izan famatua. Ni uste lehenetako bezala iten reggaeton, porque reggaeton baina daikon una, no? sari bat irabazizun, Ah, bai? Gazteana edo. Hori da, gazteako 15.000 irabazizitun, eta gauza da, ateazula bere lehenengo proiektua. Eta Chill Mafiak entzun zuen, da ikusi Horregatik zuen, da, eta esan zuten gauza bat, hau mierdolo bat da. Chill Mafiak indotzen beef. Bai, Abesti bat. Zeran ditzen da. bedeinkatua. No, Eta esate 15.000 dute, zer hori da, zer da nora joan diran 15.000 euro Ah, Bai. Eta hori, eta gero bai gauza da, uste dut iratxe, osa, kainakain produktoreak gari deitzezala, utzi ziola azkenengo momentuan tirada. Eta galditu zala kainakai Pobre. gaixua. baina nik uste nagoen ondino ataten dauzela gauzek, ez? Edo Bai. ja itxi da, edo... Errendira etorri zen. Esan Jarraitu da besten. Hori, azte Bai, nagusien be esan kainakai igual pinpilin pausan edo lan. Seguro, seguro. Zeite horregeton. Bai, ez? Edo Nei- ez elektronika ez. Mo, ez Iruditzen dakit. zer puntu batian, osea, reggaeton ja euskeraz ez du. Ja. Jazte, mendik ez dugu ez dago presentzia nulo daka. Hmm. Eta behin gogatik norbaitekin dura, eta de hecho, emakume bat eraiten duna, kiston heitero izaio. Bai, Kristona, eta ez entzun, nik ere onartu, nik ez etela entzun. Eta Ez. esan entera momentu bat edo bestian, ez zedala gustatzen. Baina hain hotzean pentsatuta, kristona da, pauso hori eman izana, eta lehenengo izan hori egiten. bai, Eta jasotzen erantzun hori izatea, pues, ze pena matea zuen. bai, Osa, gaixo. pena matei gure gizartakola erantzun izana berei. Baina, bueno, uste, ja gauza konpontuta daudela behien artean, ez? Bai, eske meni pinten dau. Kainakai kriston, Bideoklipean Txarra daka. ipinten dau, Deep Soda Diz, kainakai, dupla setak. Nik uste setak, bai, sartzen direla... Bai, oie sartzen dira dozen lekotak. Oie zeitea hor. Mafia, bedenkatua, plan botate vale. otxila beef, kainakaieri, duplari eta setaki Ah, ez. Directamente jartzeutela. ulertu Bai. zetak zegoela abesti hortan daniz. Arroba kainakai, arroba dupla ofizial, arroba setak ork. Enteratzeko. eske, abesti horretan Ah, ostia, ze duplan arbizu mentzionatzute dela. Ai. Peio reparazte Bai, herria. jaioterria. Aiztik jen. Nik esan behar detan esan dugula Bo, arribe jaso da horiela mierda batan, ez? Izugarrizko mierda. Bai. Setak. Nik esan behar dut nahiko ona dela daudela travestiak eta zituztenak abestiak euskeraz. Neri hori asko gustatzen zait. Jogurina boroba. Bai, eta Albina Stardust, Albina. eta Sharma Leon eta hola. Hori bastante gustatzen zait. Zer erderaz asko dago, inglesez bai asako dago. Baina euskeraz ez zegoen ez Ez zer. dute uste falta Ja. dula diba bat Euskal Herriak. Bai. Bi, eta hiru eta hamabost. Rosalia bat. Norbait atatzea Adibidez. mono batekin brillante, takoi batzukin. Mono? Zerbait. En plan, diba bat, hola espanoteki batian. Mono batekin. Baina ez, Ah, body. Bueno, kasi. Bueno, hasieran ulertu beste gauze bat, baina bueno. Mono animali? Moro, ulertu hasi.
Bueno. Ni, no sé, iruditzen zait reggaetoiak bada, oendik garatu inbar dela. Asako falta zaio. Bai. Baina nire ustez da, porque Euskal Herrian ez da Osea, reggaetoiak ja hitz batzuk oso esplizituak, da letra bat oso ezaki sexuala esan, baina bai, Bai. hortaz dela. Eta euskara ez dut uste ez garatua, baina ez da erabiltzen, jazta. Osea, egoera hortan ez dezu erabiltzen euskara ligatzeko, ez dezu erabiltzen hola. Orduan nola, ingo ezu, olako letrak ditun genero bat zure hizkuntzan ez bada hola iten egoera hortan. Bai, baina nik uste ere, igual ez diala, como tal, letrak izan behar beti, osea, aunque sea ritmoa edo basea, ez que ez da Hori da, horako esken ezer. reggaetoia da ritmoa, ez? Hori, Edo dembow edo langoa. bai, En plan, hori zean da reggaetoiana. Bai, hori. zer da, reggaetoiana. Ritmo bat, itindala Ah, kanta vale. guztietan. Bai. Hori da reggaetoia, bestela da beste genero bat. Bai, Dembow, rap, Bai, ez tekikiago. bai, bai, kristo movida da. Baina, bueno, ikusiko dugu etorkizun hori. Bai, nik uste gerota gehu, oza, jendak entzungo dagoela gerota gehu. Bai. En plan, txikiek edo, en Bai. plan... Seguro. A ber, guk ikusi egun bezala nola hasi den elektronika eta trapa eta hasiko da beste generoak bai. Bai, Bai, nik uste Ikusea- baiet. Bai. Gizarte behar dula beste buelta bat ez eta betiko besti rock punk horiek. Hombre, eski rock ez da entzuten. Ez dut. Rock eta punk, oza, esango neuke ja dauela desagertute. Bai. Ja. Bai. Desartu ez, baina, bueno, en plan, que leheno beti ziren horiek. bai. Lehen bizi trikitixa eta gero, gitarra eta bateria. Bai. Eta bain, bueno, pues beste batzuk. Eta bain ba ordenadore bat. Bai, baina Ez? zeinek abestu ez dake. Bai. Gu, Bai. kesan dugu, Aldo guin. Bai, jarri letrak. Ingo ditugula. Eta gero, nalmaztute ez duen herriko festetara jutea bestera. Hori da, Idatzi. kontratazioak. Hori, guk egingo eguna ez dutena. Bai. Afari baten gatik edo zer gauza. Osea, Bokata sistrin bategatik. efectivamente. KitKat bat. Bai, ez geak ejatuko, Pues ez gak. Ez. Bueno, Eta zeiru ez zaizue Euskal Herrian eduki dutela bai, como berpiste bat DJ-ek. Orain DJ-ak daude festa guztietan, herriko festa guztietan. Nik uste, en plan, non horra aldala izinez. Bai. Ito zu playlist bat, eta ya zer, está. bai. play, ez duzin bar, zebez? Gero dago zure esku garatu tain mix batzuk, o... Hori da. Bai, Bai. Hortako ja berdezu mai bat taula, baino... moda Ja. jarri da. Oso fuerte, asako, ata dia. Ingo zein jaten DJ-ak zuek. Ez. Bai. Bai, Nire bai, ingo nintzen. Bai, ez? Bai, Oma da hostin guapo. hori. Nimak zen palo bat, nire nintzen demoztan pentsatzen haber mundu guztiantzako musika jarri, no seke, denak agustu egotea. Eta hortzen da norbait, goizeko lautan mozkorra, esaten, baina, mierda de musika. Nik uste- Eta nire Antzoki moduen, zozela ordu erdi eskata, baina ez da, eta orduen... Hori da. Nik uste hori gutxiengoa dela. Osea, Bai. bai. Badu ez dure lagunak postik eta zuen, mazaude postik. Hori da. Zuk ikusi bozu zindan, en plan, giroa edo tal, eta gero Hori. ja, pentiozu, eta... Hori, eta tabernako akateko izkizu tragoak gratis. Hori da. Osea, dena egin da gaztu. Aurkeztu, egero, aurkeztu kampaina. Aurkeztuko naiz. Intazen Venga. kampaina, mendik. Bai. Okurrengo udararako. Egunak. Die angero. Efectivamente. Deituko zinen nola. Nola ja. izango zen zure aritzen artistikoa? Ai, ez dakit. Zuria? Ah, ez dakit. Oh. Julie. DJ... Juli? Di Juli. No me contrata ni Julie. nire herrien bez. Zu. Estatxo agertan TikToken ointxe DJ. Bai. Popote, totote. Hori nahez ez zure izten izatea. Ez. Ez, Ez jo. nahi guk Osten erabako emaiet. dugu arrea. Bai. Ez. DJ. A ber, da pixkat, ensitzu die azte mazan nego zuen zerbait berritu bezala, no? Esi, izbitzen zait, esango nun, bueno, die izateko, badaude, zazpia besti bai jarriko dituzela. Claro, gero zure autua da aurreratu pixkat eta zerbait ezberdina, o jarri Bai. bateko zazpia. Bai. Hombre, atara zanean, Shakira bizarra pegaz, san, gabozoan, lau aldiz, Bai. edo bost, ja, bale. Hasieran, erdien, gero eta amaitzeko bai. Ba,
Hombre, Horita Rosalian despetxa. Oso Buah. doztagoela baina ja. Baina baten. Garren gauean. Se mueve del lado al lado. El lado al lado. Mira, kokoetaino ya, edo quédate. Bueno, quédate, Oi, bizarrapena Hori eta fuerte kebedona. izan zen, Bai, Buah. Fuerte, bai. baina bueno. Nolago izango zen zuen tracklist? Tracklist, esaten da? Ja. Aldo goin DJ konteixu, eta joan irurok, eta hasieran ipintea gure introa. Ba, Ai. Eta gero ordena Joder, txori bat. Pues bai. Konteixu. Idatzi. Idatzi porque se viene. Aldo goin playliston bate. Nabel maestute. Un mix, porque iruetakago un mix, Iruei Bai. desberdin. Bai. Nire ustez. Pintxatuko genuen adin guztientzat, jende Hori da. guztientzat. Ostia, ona, irua batean behin ninkingo nuke. Bai, Deitu. hori da. Hor ustego. Iro batean, da batean boteien bat, ya está. Porque ez dago besteik. Hola, napurtxo bat. Koreografia Pues eta denengo genuke. Bai. Bai. Dantzatako sorpresa koreografia. Bai. Pim pam. Pum. Bueno, listo, ya está, año. Bai. Bai. Musika, ya. Hori. Bueno, ba hola gelditzen da proposamena. Igual urrengo udaran ikusiko gaituzte zuen herriko festetan. Ostia, ona izango zen, Bueno, goiatzen nik uste eta azkenean nahi dura izan Bai, ez que DJ-a. baina imaginatzen ere ez. Pues, es que... Ba, bueno, urrengo astera arte, eta ondo izan. Hori da. Aio. Ale, Agur. aio. Gaur, gurian, Jode, txori bat. oinen estiloa neska. Konteixu.